Nafarroko konkista egun bateko gertaera izan baliz bezala kontatu izan digute askotan. Ez da egia. Nafarroan sartu ziren Albako dukeak 1512an, eta handik urte batzuetara, 9 urteetara, oraindik ere Nafarrak resistentzia jarri zioten inbasio horri. 1521an, ekainean, Noaingo zelaietan sarraski handi bat egin zuten gaztelarrek. Sarraski handia 5.000 nafar hil zirelako. Ez dugu egun hori ospatu nahi, baina bai gogoratu. Ez dugu ospatzen Nafarrek momentu horretan, egun horietan, independentzia galdu zutela. Ez dugu ospatzen Nafarrek independentzia galdu zutela, baina gogoratu egiten nahi dugu Nafarrek galdu zutela, independentzia galdu zutela bere erakundeak, eta baita ere nola galdu zuten gogoratu nahi.